Hasieretatik esan dugu. Euskal Herria Bildu harresi da eta izango da eskuin muturrarentzat. Euskal Herrian bezala, Europan ere, EH Bilduri emandako botoak eskuin muturrari aurre egiteko eta balazta jartzeko botoak izango dira. Hauteskunde hauetan ultraeskuina arrisku erreala delako. Urtetako borrokei esker lortutako eskubide asko eta asko emakumeen eskubideak ere bai arriskuan daude orain eta ezin dugu horrelakorik onartu. Emakumeen eskubietaz hitz egiten ari gara bereziki. Aukera izan duen guztietan eskuin muturrak oso argi erakutsi du gobernuetara iritsi bezain laster emakumeen autonomia eta erabakia errespetatzearen aurka egiten duela. Horren adibidea da Polonian gertatu dena. Han abortua debekatu zuten eta emaitza ikagarria izan da. Politika honen ondorioz, emakume ugari hil direlako, abortu praktika desegokiengatik edo osasun arreta faltagatik. Horren aurrean gure konpromisoa argia bezain irmoa da. Abortatzeko eskubidea eta emakume gure gorputzaren gainean erabakitzeko dugun gaitasuna bermatuko dugu Europan ere. Europa mailako elkartasun sare bat eta mugimendu feministaren babesa eta aitortza sustatuko ditugu. Emakume orok haurdunaldia doan eta modu seguruan eteteko aukera izan dezan, hala erabakitzen badu.